Ez gauzak asko aldatu dira, eta baina ba, munduak eta gure inguru hurbilak eta batez ere Espainiaren egoerak eta ze bilakaera daraman ikusita, zuloa handituz doa eta behar bada desesperazioak horrelako baino handiagoak ekarriko ditu, baina ni dagoeneko urte dan oso aurrean noa eta ez dakit oraingo gazteriak eta baina gazteria ez, gazteria militantea bakarrik, ba, oraingo gazteria etorkizun gabe horrek ikusi beharko du eta nola antolatzen den, baina ez dakit. Baina motiboak, be, nik uste dut hemen arintzen ez duazela, motiboak astuntzen duaz, eta horretan ba, politikoki hartuta ba, katalanak gu baino leunagoak eta diplomatikoagoak zirela eta horrela eta begira nun jarri diren, nun jarri duten diskurtsua. Da ez katalan alako militante baseko independentzia, ez Kataluniako nahiko burgesia handiak, nahiko gizarte goikoak, ekonomiari begira daunak, ikusi du Espainia zulo beltza dela. Eta hortik ez dagoela, ba, irteterik, zulo handia gora baizik, eta orduan, ba, niri horrek alde batetik, ba, ikusarazten dik, ba, Euskal Herrian ere, ba, beste modu batera, eta zigara sentitzen, hemen orain, independentismoa, kasu honetan, ez da, independentzia ez da bakarri sentimentu bat. Orain, poltsikoari, eta patrikari, ukitzen dio, eta hor, beste posibilitate batzuk ikus daitezke, zeren ikusten dena argi dago, Espainiak ez dagoela soluziorik.